kaixo, gaur egin behar dugu zaintzuriekin errezeta bat, garaia da eta bueno, jende askok ez daki oso ongi nola garbitu, nola kozinatu eta bueno, egingo dugu plater bat, bueno, garbituko ditugu eta egingo dut plater bat ikusteko hori eta bueno, gero ere platerra egiteko, baditu elaborazio desberdin batzuk. Beraz, hasiko gara zaintzuria garbitzen, kenduko dugu holako pusketa bat. Hemendik moztuko dugu, bale? Erditik gutxiko gara bera. Eta hau, puntak, erditik ere bai moztuko ditugu. Eta erditik berriro. Eta beste hau, erabiliko dugu krema bat egiteko. Bale, hemen ditut zaintzurien taioak, eta hemen puntak. Eta hemen botako ditut patata bi edo hiru. Egosteko. Eta ja, hasteko zaintzuriak barrura. Eta orain ur berdinean botako dugu patata eta zaintzurien taioak, bale? Eta olio txorrotada bat, eta utziko dugu hor egosten 25 minutuz gutxi gora bera. Bueno, gure gisoa dugu ja egina, lehenengo aterako dugu hemen patata, edo patata batzuk, ez da dena atera beharrik, ez? Orain, zebollino pizka bat, olio pizka bat ere bai. Hemen dugu ja plateraren parte bat. Eta egingo dut zaintzuri krema. Esne gaina pizka bat, mostaza pizka bat, eta birrinduko dut. Bueno, pues ya falta zaigu gauza pare bat bukatzeko platera. Hasiko gara ba frijitzen. Vale, botako dugu olio pizka bat. Hemen dugu baratzuria eta gindilla pizka bat ere bai. Eta barrura trigueroak. Gatz-larri pizka bat. Bale, hemen ditugu ja gari zaintzuriak frigituta. Orain egingo dugu arrautza. Arrautz bat eskalfatzeko urari botatzen diogu ozpin pizka bat. Eta beste bat sartuko dugu. Beste remolino bat, barrura. Eta hirugarren bat, venga, barrura. Jarriko dugu patata, gutxi gora bera molde erdia, pizkat gutxiago. Eta hemen zaintzuri puntak. Hortxe, nik uste ongi dagoela. Eta begiratuko dugu aber nola doazen arrautzak, bale? Nik uste ja prez egongo dira. Bueno, eta bukatu behar dugu errezetan. Beraz, sartuko dugu hemen arrautz bat, gatz pizka bat ere bai, olio txorrotada txiki bat, eta hemen ja gari zaintzuriak.
eta salda pixka bat hortik ere bai. Zebollinoa. Eta hortxe gure gaurko platera. Honegin.